Bingen hemen gurekin egongo batzan, pozik egongo zan. Oso pozik egongo zan, bere liburua ikusten eiziek argitaratuta, eta noski Algortako udalak hobestuta. Algortara morratua zen Bingen, eta Algorta bihotzean hiltzan. Erbestetik egin zezaketen gauza bakarra zen idatzi, Euskara klaseak antolatu, Euskara baita ere babestu soziologikoki, nolabait esateko adirazi Euskarak bazuela beste edozein hizkuntza baten bezalak, beste edozein hizkuntza batek bezala nortasuna eta balioa, edozein gauza bat adirazteko. Eta horretarako importantea zen Euskara unibertsitatera eramatea eta itzulpengintza. Literaturgintza baino gehiago, ze honekin, nolabait esateko Shakespearek inglesez jarri zuena euskaraz jarriz, mezua garbia da. Euskaraz, inglesez esaten den gauza bera esan dezakegu, adiraz dezakegu, eta hitz berberekin antzeko ideiak erakutsiz. Hori zen mezua. Besteak beste, itzulpenak ere balio zuen Euskara batua izango zana, pizkaraz bideratzeko.